urte batian, arrua goian, intzioteken omenaldia, ekaian 6 batian, igandia jon, eta hain zuzen guk Oiartzunen bertsolari jaialdi nagusia genin, 8 bertsola egintan, ni nion gai jartzen. Eta orduan deitu ziaken Manuelek, hola eta hola, ze deitu notara joteko, eta pues hauxe, suertatzen da, egun hortan ezinko dugula, eta bueno, pues, beak idatzitako nik pasatzen izkin zeak, kuñata baten bitartez, makina baten pasatzen izkin, eta beak kopia bat manioken, eta nik ustenin arrua goian norbatek kantatua izango zula, ustenin. Eta zer duk, eta handik 40 urtea, deitzen ziatek, zestuatek deitzen ziatek. Gaina hasteko, zestuan mutiko zkor batzuk udaletxea hilo eta Uztapiden argazkia ikusi ziten. Eta orduan mutiko batek bestiai, zein du viejo hau, sarmentzula. Eta orduan alkatiak entzun, eta sarmentzula, hau ezin ezkua du. Hemengo, semiak ez dakite Uztapide zein den, eta orduan, hoi zuzentzeko, inbertzan duzin, lehen nola bagen itun, liburuxka bat ingenen, Uztapiden nola biltzen itzan ni, eta liburuxka bat bai joan ina, eta ua zabaldu bertzula, eta berriz editatu, eta horra zitu gemintzat, eta aste bat intziten Uztapiden horrez, eta gaztiak denak ikasteko Uztapide zein zen. Eta jaialdi nagusia intzutenian, azkeneko urteteko txapeldunak inta, orduan zantziateken, jongo nitzan, oain 40 urte kantatu behar nituen bertsuaik kantatzea. Eta baietz zanioateken, eta orduan jaialdi jarren bukaieran, kantatu nizkin 40 urte beranduo, Uztapiden omenaldiko bertsuak.